Kaixo, ongi etorria, lehen mailako funtzio polinomikoak horako itxura dute. I berdi, M gehiene. Zuzenak atatzen dira, lineak dira, eta orduan M malda da eta N I ardatza nondik ebakitzen duen. Badakizu malda positiboa denean, gorakora dela etengabe funtzio hori, M 0 denean, hau da, ez dugunean M gabe, N bakarrik, orduan konstantea da, eta bestela negatiboa denean etengabe beherakorra da. Orduan egin ditugu adibide batzuk, azkar-azkar, zer beste urtetan landu dugu hau, eta gogoratzeko nola egin zen. Malda 3 eta jatorretik pasatzen den funtzioa algebraikoki adirazi. Orduan, lehenengo jarriko dugu bere adierazpen orokorra. I berdin M gehiene. Orain, datuak. Malda 3 da, orduan M 3 da. Jatorretik pasatzen da. Zer da jatorria? Jatorria da grafikoan erdiko puntu hau. 0,0 puntua. Horrek esan nahi du, 0,0 pasatzen baldin bada, N-ren balioa zen bada. N esaten nondi pasatzen den, hortik pasatzen den, hortik. Hortik pasatzen bada, N da 0, jatorretik pasatzen lako. Orduan, gerituko ditzaioke horrela, I berdin, M 3 da, isa eta N 0. Hau da eskatzen digutena, hau da. 3ko malda du eta jatorretik pasatzen da. Izango litzake era hontara. Bat balio duenean, 3. Horan, bat denean, hola, funtzio izango litzake. Adierazita, grafikoki. Goazen beste bat egitera. Horren ematen dizkiguten datuak dira. Malda -2 eta C puntua dela bat pasatzen den funtzioa algebraikoki adirazi. Beti bezala jarriko dugu hau, I berdin M gehiene, eta hemen datuak ditugunak. Dakigu malda -2 dela, baina orain N ez dakigu. Ez dakigu nondi pasatzen den. Baina dakigu puntua. Ordan zer egiten dugu kasu horretan? Ordezkatuko dugu dena adierazpen honetan. Lehenengoa zen izaten da isa, eta bigarrena I. Orduan jarriko dugu isa bidenean I da bat. Orduan, hau dena honera pasatuko dugu. Jarriko dugu, izan bada bat. Noiz, malda da -2, bider bi, -2 bider bi, -4. Orduan, -4 hori pasatzen dugu plus 5. Orduan, aurkitu dugu N-ren balioa. Nola geritzen zaigu orduan, I berdin, M dela -2, isa gehi 5. Hau da eskatzen diguten adierazpen algebraikoa. Eta hemen adierazten badugu, izango izateke pasatzen da 5-etik, hortik pasatzen da, eta gero 2 bat puntua. 2 bat. Horran funtzioa izango litzake erabatara. Hango litzake goiti bera. Zergatik negatiboa delako. Jakin nahi badugu erakitze puntua zein den, badakizu jarri beharko genukela hemen 0. Orduan, 0 berdin, -2 isa gehi 5, pasatzen dugu kentzen, pasatzen dugu zatitzen, zati minus plus, orduan 5 biren puntuan, hau da, 2,5 puntuan, erakitzen du isa ardatza. Goazen beste bat egitera, A eta B puntuetatik pasatzen den funtzioa algebraikoki adirazi. Orduan, puntua bakarri dakizkigu, maldarik ez. Zer egin behar dugu? Lehenengo jarri bere adierazpen orokorra, eta dugun informazioa hemen jarriko dugu. Orduan hasiko gara, hau dakigu, isa bidenean I dela 4, eta bestetik dakigu isa baldin bada 4, I da 10. Orduan, nola jakin behar dugun malda eta jakin behar dugun N, behar ditugu bi ekuazio. Hau izango da ekuazio bat eta bestea. Ekuazio sistema bat. Hasiko gara ordezkatzen orduan. I, lau da. Berdin, M, bider, isa, bi. Gehi, N. Hor, pixka txukunduta, gerituko ditzaguke horrela, ezta? Lau berdin, bi M, gehi N.
Eta hau, I hamar da, berdin M bider lau, gehi, eta jartzen du N ez dakiguna. Txukun jarrita, gehituko ditzea guke. 10 berdin, lau M, gehi N. Hemen, edozein metodo erabilezakegu, nahi duguna, erabilezakegu berdintze, ordezkatze, laburtze, nik ego dutela berdintze. Adibidez, bietan N bakarrik utziko ditut. Horren jarriko dut horrela. Lau ken bi M berdin N, eta hau 10 ken lau M berdin N. Nola, bietan N isolatu dituten, jarriko dut hau berdin hau. Lau ken bi M berdin 10 ken lau M. M dituzten monomioak ezkerretara, horra gehitzen zait, lau M ken bi M berdin 10, eta hau, batu zen dena, kentzen, lau, zen badau, bi M berdin 6, zatitzen pasatzen, M gelditzen zait dela, 3. Horan, malda jakinda 3 dela, joango nahi zabatako batera, adibidez goikora, jarriko dut, lau, ken, bi bider, 3, berdin N. Hau da, 6, lau ken 6 da, minus bi. Behar den guztia badut, bai malda eta bai N. Horren hemen ordezkatuko dut. I berdin, 3, isa, ken, bi. Eta hau izango litzateke eskatzen digutena. Gero hori, irudikatzen bako duke, noski. Badakigu minus bitik pasatzen dela, eta gero, bi puntua gutatik. Elkartu bi puntuak, eta lortuko genuke funtzioa. Azkeneko ariketan, ematen digute grafikoa. Horan, hortik atea behar dugu adierazpen algebraikoa. Jarriko dugu beti bezala bere adierazpen orokorra, eta ea zer lortzen dugun. N badakigu, bai, I ardazak nondik ebakitzen duen. Nondik ebakitzen du? Minus 6-tik. Horan badakigu N dela minus 6. Faltazegun malda. Eta malda zer da? Ba, pauso batzutan zenbat igotzen den. Adibidez, egitezakeguna da, hemendik onera, bira, zenbat mugitzen den, zenbat altxatzen den. Orduan, zer egiten da? Bi pausotan, bat, bira, orduan, malda izan utzateke, ematen ditugu bi pauso, bat, bi, eta zenbat igo gera? Bat, bi, 3, 4, 5, 6. Orduan, malda, 3 da. Ze bi pauso ematen dugu bakutzean, 6 gorduzuko baz. Orduan, bi datoa baditugu. Neko horreza ez da? Orduan, hori dugu. Jarriko dugu I berdin, 3 isa, ken 6. Eta horrela amaitzen dugu. Ba, ulertu dituzulakoan lau ariketak, beste bat arte. Agur?